ingeniari jaio ala egin. Nik uste dut jaio alde batetik bai, baina bueno, gero garatzen den zerbait dala, ez? Arrasatearra izateak ez ote du eragina. Ba, igual neurri baten bai. Azkenean hemen eskola politeknikoak beti uki dago eragina inguruan. Technology Acceptanceen inguruan egin zenuen doktoregoa. Zer da? Ba, pertsonek teknologia baten aurrian daukaten onarpena kalkulatzea. Teknologia berriak ondo onartzen alditugu. Esan daiteke neurri baten pertsona batzuk eta adinekin lotuta behintzat baietz. Ze gaur egun gainera umiak horrekin jaixotzen die, ez? Baina, bueno, lan ere mutan eta berrikuntza barrizekin, badaz pertsona batzuk ez daudenak horren ondo onartzen berrikuntza horreik. Zein gailu teknologiko zahar botatzen duzu faltan? Bitu, bakitzu tontokizea bada, baina dimo! Zela zen, hola, gauzak etiketatzeko eta adibidez. ReproLite proiektuan zaude lanean, zer da? ReproLite da proiektu europear bat, eta helburua da LED modular bat diseinatzea, eta batez be, pertsonen lan ere mutan eragin edo onurak ekarreko dituena. Zer nahiago, argitasuna ala iluntasuna? Argitasuna, argi eta garbi. Egun pentsa ezina zaigun zer gailu asmatuko dute etorkizunean. Pertsonen ez dakite klona zinima, ero esaten da barriro bizitzeko aukera hori egotia, ez niri hori adibiz itxasal pentsa ezina, ze gainera ez nabil hortan lanian. Ikasle garaira atzera eginez, zer da aharixe? Daizun Awards izeneko txapelketa batera aurkeztu ginuen kasko bat. Ikusten ginuen, turreko etapatan eta askotan, zela betorrekoak kenduta sartzen zituzten kaskoko zuluen tartian. Eta asmatu ginuen kasko bat, ranura batekin, betorrekoak gora gesto batekin bertan txertatzen ziren. Ze txirrindulari ikusi nahiko zenuke aharixe jantzita? Hola, eskaladoreren bat edo, ez? Ba, ia hilda da, baina adibes Marko Pantani bat. Ingeniaria espazina zer izango zinateke? Ba, beti izan dute hegazkineko piloto izatea nahi nagoela. Egia ala gezurra, inguratzen gaituen argitasunak gure umorean eragina du. Egia. Ingeniariak buru gogorrak dira. Batzu bai. Eta azkenik nola esaten da tungsteno ala Wolfram? Wolfram. Zorionak atariko proba gainditu duzu. Zerrik asko.